euskararen kontrako hizkuntza eskakizunen kontra eta administrazioan euskaraz jardutea ahalbidetzen duten erabakien aurka ere bai. Ebazpen judizial ugarik auzitan jarri dituzte iragan hilabeteetan euskara garatzeko aurrera bideak aspaldikoa da kezka. Euskalgintzak hilabeteak daramatzan oldarraldi judiziala salatzen eta iragarrita zegoen eran azaroaren 4 manifestazio bat egingo da Bilbon, kezka hori agerian usteko manifestaziorako deia egiteko agerraldia egin duten, gaur Euskalgintzako hainbat eragilek kontseiluak deituta. Manifestaziorako leloa jakinarazi dute, oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat. Aldarri hori gogoan Bilboko kaleak betetzera deitu dute azken urteotan euskararen alde egin den manifestaziorik jendetsuena izango dela aurreikusi dute antolatzaile gainera. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da eguneko albistei heltzeko unea gaurkoan euskara hizpide euskalduna jauregiaren aurrean egin dute agerraldia eta azaroaren 4 manifestazioa antxetik abiatzea da asmoa. Bilboko udaletxerainoko bidea izango da eta han egingo da amaiera ekitaldia. Idurre Eskisabel, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia izan da gaur gurean, Erne. Oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiona dela, guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik geratu, baizik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan. Astea arteak badakar, baina bestelako lerroburu nagusi bat porrotera kondenatuta dago gaur Espainiako Kongresuan hasi den inbestidura prozedura Alberto Núñez Feijóo PPko presidente gaiarena. Zeren sekulako ezustekorik ezean ez baitute Espainiako gobernuko presidente izendatuko ez gehiengo osoarekin biharko bozketan, ez da soilarekin ere ostiralean ez baitu horretarako behar besteko babesik. Espainiako gorteetarako hauteskundeak irabazi zituen joan den uztailaren 23an eta hilabete bat geroago behin bi ganberetan ordezkaritza lortu duten alderdiekin mintzatu ondoren gobernua osatzen ahalegintzeko eskatu zion estatu buruak Felipe VI erregeak, baina PPren liderra ez da horretarako gauza izan, naiz eta saiatu den EAJ erakartzen eta PSOEko diputatuak alderdiaren diziplina austera deitzen. Alberto Núñez Feijóo bere proposamena aurkezten hasi da eguerdiko 12etan. PPko hautagaiak agindu du desleialtasun delitu berri bat jasoko duela zigor kodean. Aurreko legealdian Pedro Sánchezek indargabetutako sedizio delituaren mamia berreskuratze aldera. Halaber, diru publikoaren erabilera bidegabea are gehiago zigortu nahi du. Hala, Feijóo irmo hitz egin du presidente izatekotan egingo duenaren inguruan, naiz eta porrotera bideratutako inbestidura izan. Angel Barrueta biktima gisa aitortzeko tramitazioa hasi dute. Nafarroako eskuin muturreko taldeek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzen biktimen aitortzarako eta erreparaziorako batzordeak berrekin dio modu honetan biktimen elkartzeari eta Angel Barruetaren senideak hartu ditu. Egiarizor Fundazioak eta Nafarroako torturatuen sareak espero duten agerraldi hori abiapuntua izatea, behin betikoz Angel Barrueta eta haren familia motivazio politikoko biktima gisa aitortuak izan daitezen. Espainiako polizia batek etaren semeak hil zuten Angel Barrueta Iruñean 2004ko martxoaren 13an. 2 egun lehenago Alkaedak atentatu bat egin zuen Madrilen, baina hauteskundeen testuinguruan PPek etari egotzi zion hura, naiz eta frogek kontrakoa adierazi. Horiek horrela Valeriano de la Peña poliziaren emazteak Pilar Rubiok eta atentatuarekin lotzen zuen kartel bat
jarri nahi izan zuen barruetaren okindegian. Ark uko egin zion eta ondoren De la Peña eta haren seme Miguel Jose De la Peña okindegira joan ziren eta han labankadaz eta tiroz hil zuten barruetan. Epaimahaiak ebatzi zuen arrazoi ideologikoengatik hil zutela okina eta Nafarroako auzitegi nagusiak 20 urteko zigorra ezarri zion Valeriano De la Peña poliziari eta 15-ko semeari 2014ko apirilaz geroztik baldintzapean aske da Miguel Jose De la Peña. Gerora senidek askotariko erasoak pairatu dituzte. Beilatokian jendeari oldartu zitzaion polizia, heriotza mehatxuak jasan zituzten, okindegiaren aurkako erasoak sufritu dituzten eta etxeko atean pintaketak egin dizkiete. Egiari Zor Fundazioak eta Nafarroako torturatuen sareak deitoratu legez denbora honetan guztian. Nafarroako erakunde publiko bakar batek ere ez ditu biktima bezala ofizialki aitortu eta hainbeste urteko sufrimendu eta impunitatea amaitzeko exigitu dute, hau izanik lehen pausoa. Ordea, 3 epaiketa behar izan du Espainiako Auzitegi Nazionalak Asier Ezeiza euskal presoa eta 2003an Alakanten eta Benidormen eginiko atentatuekin lotuta zigortzeko. Ezeizak 182 urteko espetxe zigorra onartu du fiskaltzarekin akordioa eginda. Fiskaltzak 278 urteko espetxe zigorra eskatu zuen Ezeizarentzat 14 hilketa saiakeragatik eta kalte handiko 2 delitugatik. Azkenean baina, bi aldeek 182 urteko zigorra adostu dute, naiz eta gehienez 20 urtekoa izango den. Era berean, inhabilitazioa ere ezarri dioten eta Alakantera eta Benidormeran joateko debekua. 3. aldia da Ezeiza ekintza horiengandik epaitu dutena. Aurreko bietan Auzitegi Nazionalak ebatzi zuen ez zegoela nahiko froga Ezeizak parte hartu zuela baieztatzeko eta absolbitu egin zuen. Auzitegi Gorenak ordea baliogabetu egin zituen ebazpen horiek eta sententzia egokitzeko agindu zion epaimahaiari. Gorenak argudiatu zuen Auzitegi Nazionalak ez duela aztertu Ezeizak atentatu haietan lagundu izana eta lehen epaiak frogatutzat jo zuela etako kidea zela eta 2003ko udan herrialde katalanetako kostaldean hainbat kudeaketa egin zituela erakunde armatuaren eskariz. Ezeiza 2008an atxilotu zuen Frantziako poliziak eta 12 urteko espetxe zigorra ezarri zioten etako kidea izatea egotzita. Atzoko egunean berriz Ignacio Allende Torbe pornografia ekoizlea epaitu zuten Madrilen haur pornografiako 2 delitu eta sekretuak jakinaraztea leporatuta. Fiskaltzak 7 urte eta 7 hilabeteko kartzela zigorraztuen eskatua. Hala ere, Torbek delituak aitortu ditu eta fiskaltzak 2 urteko kartzela zigorra murriztu du eskaera. Torberen defentsak beraz kartzelan ez sartzea eskatu du, sententzia ateratzen denean argituko dute hori baina. Aldiz, gai izadatuta, Esteila, Sela eta Komisiones Obrera sindikatuek bat egin dute gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasle, heziketa bereziko langile, sukaldari eta garbitzaileak grebara deitzeko langileen lan baldintzen alde. Sektore publikorako urriaren 25erako eta abenduaren 19erako eginda dauden deialdiez gain beste bat gehitu dute propio hezkuntzarako urriaren 24erako premiazkoa deritzote. Izan ere adierazi dutenez azken hamarkadan hezkuntzako langileen lan baldintzak okertzen joan dira eta hezkuntza sailaren alde bakarreko erabakiak nagusitu dira. Gauzak horrela eguneko lerroburuekin bukatzeko kultur arloan Donostiako zinemaldiari erreparatu behar diogu, izan ere Victoria Eugenia Antzokian ospatuko da gaur gauez Euskal Zinemaren gala ekina Torresagasti. Nazioarteko zinemaldia Euskal Herria mundu zabalera edatzeko erakusleioa bada, baita alderantziz ere, gaur Euskal zinemaren, glamurraren eta galaren gaua izango da. Zinemira saria emango zaio gainera Pako Sagartzazuri, baina sari emate honekin batera, gaur goraipatuko dena zalantzari gabe, Euskal Herrian ekoitzitako zinema, ekoizpena eta oro har industria izango da.
Hain zuzen ere Euskal Zinema Galan Arnasa betean emakume zinegileak pelikula dokumentala aurkeztuko dute. Hala, Gaztelumendik eta Zufiak Euskal Herriko zineman entzuten hasi den emakumeen ahotsari errepasoa egin diote. Donostiako nazioarteko zinemaldiaren 71. edizio honetan baina bada protagonista handi bat. Emakumezkoen ekoizpena. Eta hori bera gaur gauean Euskal Zinemaren galan agerian geratuko da. Pantaila handian estrainatuko delako Arnasa betean emakume zinemagileen errelatua, dokumentua, hitza, hausnarketa eta aurrera begira gainerako belaunaldiei bidea irekitzeko ahalegina. Lerroburuak hala heldu diezaiogun sakonago aipatu gaiei abiatu da dagoeneko porrotera kondenatuta dagoen Espainiako Kongresuko inbestidura prozedura. Goizetik hasi dira, gaurko inbestiduraren bueltako iritziak ematen zenbait ordezkari politiko, tartean Arkaiz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak esan du, gaurko saioan ez dela ezustekorik izango, adierazi zorionez Feijóok porrot egingo duela gutxiengoa direlako Katalunia eta Euskal Herriari esker. Madrilen ikusiko duguna da porrot egitera kondenatutako inbestidura saiakera bat, ez? Eta porrot egitera kondenatuta dago, zorionez, gaur inbestidura hori babestuko duten horiek Espainiako estatuan gutxiengoa direlako, ez? Gutxiengoa dira, eta hau importantea da, Kataluniari eta Euskal Herriari esker. Ezin ahantz baitezakegu, espalitz Kataluniako eta Euskal Herriko, edo Hego Euskal Herriko bederen herritarrengatik, horixe, gaurkoan inbestidura saiatuko duten horiek gehiengoa izango liratekeela. Antzera mintzatu da naiz erratian Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren diputatua, bere ustetan eskuina gutxiengoan dagoela ikusarazteko balioko du saioak. Nahiko harrigarria izan da nola azken momentura arte ibili biran transfugismoari deiak eginez, horreia adierazten du nolako maila politikoa dagoen edo ez dakit etikoa ere dagoen Espainiako politikari batzuen artean, eskuinak nola funtzionatzen duen. Uste dugu gaurko Feijóoren inbestidura saioa gaurkoa antzua izango dela, eta izango dela ere antzua ostiralean bigarren bozketa horretan egingo dena, azken finean denbora galtze bat, eta balioko du eskuina gutxiengoan dagoela ikustarazteko, eta oldartzea besterik ez zaiola geratzen. Patxi López PSOEk kongresuan duen bozeramaileak berriz inbestidura ezaren astean garela adierazi du goizarekin. Semana de la no investidura, ¿no? Y que el candidato designado por el rey ha desperdiciado un mes en el que en lugar de contarnos por qué quiere ser presidente, lo único a lo que se ha dedicado ha sido a atacar al Partido Socialista y a Pedro Sánchez. Gurean berriz Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak errepatu dio kongresuko saioari Euskalgintzak azaroaren 4an Bilboko kaleak betetzera egindako deiaren jarraian. Dirudi Feijóoren zera ez, inbestidurak ez duela aurrera egingo. Egia da, PP Vox gobernu batek Euskarari eta Espainiako estatuko gainerako hizkuntza gutxituei ez diela panorama erreza jartzen begien aurrean. Ze ikusten ari gara ez da, zenbait Espainiako estatuaren baitako zenbait autonomietan PP Vox edo PP edo bultzada horretan
dabiltzan gobernuak nolako neurriak ari diren hartzen. Hain justu hizkuntzen Europako eguna dugu gaurkoa 2001-tik urtero ospatu da irailaren 26an ospakizunak helburu du Europako hizkuntzen aniztasuna goratzea, dibertsitate linguistikoa sustatzea eta europarrak hizkuntzak ikastera animatzea adi. Bada halako egunean bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak hartu du hitza, esateko Espainiako gobernuaren erantzunkizuna ere badela euskara babestea. Europan ofizialtasun bat lortzea, ondo dago Espainiako zenbait erakundeetan ere, gure kasuan euskaraz hitz egiteko aukera egotea, baina iruditzen zait momentu egokia dela baita ere gogoratzeko hizkuntza baten zaintzan lurralde batean ardura duten administrazio guztiek dutela erantzukizun bat eta obligazio bat. Euskara babestea eta zaintza ez da bakarrik Eusko Jaurlaritzaren edo euskal erakundeen kontu bat, Espainiako gobernuaren kontu bat ere bada. Eta euskaraz gabiltza da Nafarroara goaz orain, izan ere polemika ezberdinak badira hezkuntzaren bueltan eta horietako bat bada eskola batek euskarazko hezkuntzari egindako bazterketa. Leire Martinez lankideak azalduko digu. Lezkairu Iruñeko auzo berri bat da, haunitz azidena gainera. Orain arte ez zuen eskolarik eta ikasturte berri honetarako eraiki dute eskola berria. Baina eskola horretan bakarrik alemanierazko eta ingelerazko lerroak ezarri dituzte. Maria Txibiten Nafarroko presidentea eta hezkuntzako kontseilari den Carlos Jimenok errandute eskola horretan D eredua eskaintzeko aukera zegoela, baina eskaera nahikorik ez zegoela antza lerro horietan euskara atera izateko. Hainbat kolektibok hori salatu dute, tartean Lezkairu taldeak, uste dutelako eskaria ez dela garaiz egin. Eta gainera orain LAB sindikatuak ere salatu du erranez auzoko 56 haur daudela, matrikulatutak beste ikastetxe batzuetan D ereduan. Beraz, arazoa ez da euskarako lerroan eskaera falta izan denik, baizik eta ingelerazko eta alemanierazko eskaintzei lehentasuna eman zaiela. Horrez gain hezkuntzaz gabiltzala sexu bereizketa egiten duten eskolen auzia ere badago mahai gainean eta ondokoa da azken berria. Nafarroako auzitegi nagusiak ontzat jo du hezkuntzan segregazioa diruz ez laguntzea. Leire Martinez. Iruñeko Opuseko Irabia, Izaga, Redin eta Mirabaiez ikastetxeek amaiera eman barko diote hezkuntza bereiziari. Nafarroako gobernuaren dirua kobratzen jarraitu nahi badute behintzat. Hezkuntza bereizia duten ikastetxeek ez dute gehiago diru publikotik etekina aterako. Gogoan izan eskola horiek elegitea paratu zutela horren kontra eta dagoeneko Nafarroako auzitegi nagusia baduela ebazpena. Eskola horiek 2026-2027 ikasturterako ikasgela mistoak izan beharko dituzte haien ikastetxeetako kurtso guztietan. Nafarroako dirua kobratu nahi badute behintzat. Gauzak horrela Gizarterloko gaiekin jarraiki bada besterik Bilbon euskara sustatzeko helburuarekin Bilboko udalak eta Euskaltzaindiak hitzarmena berritu dute. Euskararen erabilera eta normalizazioa sustatzea da Juan Maria Burtok Bilboko alkateak eta Andres Urrutia Euskaltzainburuak gaur goizean sinatu duten lankidetza hitzarmenaren xedea. Euskaltzaindiaren egoitzan izan da sinatzeko ekitaldia, Bizkaiko hiriburuko plaza berrian. Orain dela 2 hamarkada baino gehiago daramatzate elkarrekin lanean, eta urtero udalak eta Euskaltzaindiak hitzarmen hau sinatzen dute. Bilbon euskararen garapenaren eta sozializazioaren alde elkarrekin lan egiteko duten konpromisoa jasotzen eta formalizatzen duena.
Zentzu horretan, euskaltzaindiak hizkuntza arloko aholkularitza, hizkuntza bizi berritzeko eta euskara zabaltzeko hitzaldien eta jardueren antolaketa eskainiko dizkio udalari. Horrekin jarraituz, hitzarmenean jasotzen denez, bi erakundeak elkarlanean arituko dira egunerokoan euskararen erabilera lagun dezaketen jarduerak eta ekimenak garatzeko. Agiriak hainbat ekimen osatzen ditu, hala nola jardunaldiak eta kultur jarduerak antolatzea. Aurtengo ekintzen artean, nabarmentzekoa da, 4 euskarazko antzerki jaialdiari emandako bultzada. Aburtok adierazi duenez, euskara inguruko eztabaidak sortzea normala da, baina enfrentamentu batera heltzen bada, ez da batere onuragarria gure hizkuntza eta kulturarentzat. Eztabaidatuko dugu. Eta eztabaidak ez dire txarrak. Baina eztabaidaren ostean edo eztabaida horietan enfrentamentuak daudenez, hori ez dire laguntza geure hizkuntzarentzako. Geure hizkuntzak adierazten du geure nortasuna. Geure hizkuntzak adierazten du geure kultura. Eta hitzarmen hau sinatzen nahi dugu euskararen erabilpena gero eta zabalagoa izatea. Nahi dugu Bilbo gero eta euskaldunagoa izatea. Eta berriro eta holantxe amaitzuko dut. Ez dugu behar hainbeste enfrentamendurik. Euskara guztiona izan behar da eta horsegatik da hain importantea euskararen arloan baita ere kolaborazioa, lankidetza. Eta nik eskertzen dut euskaltzaindiari bere laguntzagatik. Eguneko gaiekin bukatzeko berriz, Gasteizko ingurumen gaietarako ikastegiak udazkenerako antolatu dituen ekimenetarako izena emateko epea zabaldu da gaur. Urria eta abendua bitartean naturari buruzko konferentziak, erakusketak eta tailerrak eskainiko ditu besteak beste. Gainera, aste honetan Txori astea zinema zikloa ospatzen ari da. Gaur Mikel Gurrearen Suro filma emango dutelarik Florida zinematan. Eguneko berriak ara, gaurkoan Idurre Eskisabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izan da gurean, gaur magazinuko elkarrizketatu nagusia, eta egin diogun elkarrizketarekin utzeko zaituztegu jarraian Euskararen bueltako azkenak izpide ezaldu. Erdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea, heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Idurre Eskisabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia. Kaixo Idurri eta ongi etorri. Eskerrik asko. Politikaren kontuekin hasiko gara lehenengo, izan ere, Feijóoren inbestidura saioa, duela 30 minutu pasata hasi da. Joan den astean ganbera horretan hizkuntza gutxituen afera eztabaidatu zen eta gaurko eta biharko saioetan euskaraz, gazteleraz eta kataleraz eta galizieraz hitz egin dezakete, hala ere ikusteke dago zenbateko presentzia edukiko duten hizkuntza gutxituek eta euskarak alegia, ezta? Zantzu guztien arabera, badirudi Feijóoren inbestidura ez dela aurrera aterako. Hala ere, Alderdi Popularraren gobernu batek euskararen etorkizuna lausotu dezake, ezta? Eta testuinguru horretan nola erreparatzen diozu euskararen etorkizunari?
Bueno, diozun bezala, badirudi Feijóoren zera ez, investidurak ez duela aurrera egingo. Egia da, PP Vox gobernu batek Euskarari eta Espainiako estatuko gainerako hizkuntza gutxituei ez diela panorama erreza jartzen begien aurrean. Ze ja ikusten ari gara ez da, zenbait Espainiako estatuaren baitako zenbait autonomietan PP Vox edo PP edo, bultzada horretan dabiltzan gobernuak nolako neurriak ari diren hartzen, Valentziako adibidea daukagu, edo Balear uharteetakoa, ez da, duela astebete beraiekin Europako Parlamentuan egoteko aukera izan genuen eta kontatzen zituztenak oso larriak dira, baita parametro demokratikoetan jarrita ere. Baina behin hori esan da, ez dezagun naztu, Euskarak eta Euskal Herriak hori baino errealitate zabalagoa duela, badaukagula gure eremuaren zati bat, Frantziako estatuaren eremupean, ez da, oraindik ezagutza ofizialik ere ez daukala, Espainiako estatuaren parte batekoan ere, Nafarroan hor ere zonifikazioa daukagu, hor ere ez da ofiziala lurralde guztian, eta badaukagu momentu honetan, eta ziuraski gero hitz egingo dugu sakon horretaz, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, autonomi erkidegoan ere, non itxura batean Euskarak eko ofizialtasun hori sendoen duen, erabat kezkatzen gaituen panorama bat guk oldarraldi judiziala esaten diogun horren baitan, ezta? Baina oldarraldi judizial horrek badauka baita ere aldaera politiko eta mediatiko bat. Eta guk ikusten duguna eta egiten dugun irakurketa da gurean ez dela PP Vox eremura mugatzen, ezta? Baizik eta Euskararen normalizazioan eta horrek behar dituen politika publikoetan aurrera egiteko bide horretan kontrako haizeak ez datoz bakarrik sektore horretatik. Eta gainera, hau kontatzen diegunean, Katalanei, Valentziarrei, Galiziarrei eta Balear uharteetako kideei edo Asturiar eta Aragoieraren hiztunei harritu egiten dira. Esaten diegunean, Euskal Herrian beste indar politiko batzuk edo beste sentsibilitate politiko batzuk ere normalizazio politiketan aurrera egiten saiatzen garenean, esia jartzen digute. Orduan, Feijóorena egia da hizkuntza aniztasunaren ikuspegitik, hizkuntz berdintasunaren ikuspegitik eta ondorioz euskararen normalizazioaren ikuspegitik ez dadila gertatu, ez litzateke albiste ona, baina, egia zer behar duen eta ze konfigurazio politiko beharko lukeen euskararen normalizazioan benetako bultzada batek, hortik haragoko zerbaita. Oldarraldi judiziala aipatu duzu eta gaurko egunean kontseiluak azaroaren 4 deitutako manifestazioa aurkeztu duzue, manifestazioaren lema, ordutegia eta ibilbidea aurkeztu duzue, eta gainera manifestaziora joateko ez ezik bultzada emateko ere deia egin duzue. Bai, hori da. Oldarraldi judizialaren gai honekin ja ibilbidetxoa egiten ari gara, ezta? Askotan esaten dugu kontseiluarentzat eta orokorrean euskalgintzarentzat eta euskalgintza zabala eta askotarikoa da, sektore eta eremu askotan ari dena, etorri dela nahi ez dugun lan bat, ezta? Nahiko genukela zentratuta egon gaur egungo panoraman, munduan gertatzen ari diren aldaketa horien guztien baitan, euskarak, baina ez euskarak abstraktuen hizkuntza huts baten moduan, baizik eta euskal hiztunok, euskara gorpuzten dugunok, zer etorkizun behar dugun pentsatzen eta hori lantzen eta sakontzen, eta zoritxarrez, ari garela atzera eramaten gaituzten indar batzuei aurre egin nahian. Maiatzaren 10ean iragarri genuen Euskalgintzako ia 200 eragile eta norbanakok oso kezkatuta geundela, sententzia sorta
horrekin, eta bazela momentua horri esi bat jartzeko edo eten behar dela adierazteko eta kalera ateratzeko dei bat egin genuen, azaroaren 4 jarri genuen zita. Eta gaur bai, xehetasunak eman ditugu, hain zuzen ere, orduko hartan, ez genuen lelo bat aurkeztu, pentsatu genuelako zerbait gertatzen ari dena larria dela, eta horrek eskatzen zuela, gogoeta bat ikusteko noranzkoak ere nora jo behar zuen, eta bide horretan, lelo bat izan behar delako, ez nolabait espiritu baten edo noranzko horren bilgunea. Eta horrexegatik gaur aurkeztu dugu, oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiona dela, guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik eratu, baizik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan, eta uste dugulako, eta erabat sinesten dugulako hori baino justu kontrakoa dela. Egiaz, hizkuntzen korapiloa askatuko badugu, eta bizikidetza egoki baterako, gizarte kohesio egoki baterako hori behar dugu, euskara eta euskararen normalkuntza, normalizazioan aurrera egitea ezinbesteko osagaia dela. Azaroaren 4ko manifestazioak beraz, badu leloa, oldarralen aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, Bilboko kaleak gainera betetzeko deia zabaldu duzue kontseilutik, eta azken urteotako manifestaziorik jendetsuena izango dela horrek usten duzue. Hori nahi genuke. Uste dugu, hori da guk nahiko genukeena, konbentzituta gaudena horren premia dagola, ezta? Diodan bezala, euskararena ez delako hizkuntza baten, abstrakzio baten iraupena edo ez, badelako gure gizartean badugun korapilo bati heltzea, badelako hizkuntza eskubidez hitz egitea, baina ohartzea herritar eskubideak direla, beraz oinarrizko eskubideak, giza eskubideak direla. Hizkuntza berdintasuna orokorrean ze garrantzitsua denez, edo zer fokatzerako garaian, horrek eramaten gaituelako askotarikotasunean sinestera, dibertsitatean sinestera, ikusten dugu nolabait munduko gaitzak, Euskal Herritik fokua altxatuta ere, munduko gaitzak neurri baten pasatzen direla, gero eta mundu homogeneoago bat daukagulako, eta ingurumenean ikusten dugu zein den horren guztiaren kaltea. Uste dugu gizarte bizitzara, antolaketa soziopolitiko guztira, homogeneizazio hori zabaltzeak, nolabait totalitarismo bat zabaltzea dela, eta horren kontra guztion bizimoduaren alde hizkuntza dibertsitateari, hizkuntza gutxituei ondorioz euskarari eustea eta heltzea oso importantea dela. Gaurko egunean hainbat zita garrantzitsu ditugu, eta horren artean dago gaurkoa delako Europako hizkuntzen eguna, ezta? Eta hori dela eta ekitaldia egin dute Bruselan, eta tartean euskararen balioa eta aberastasuna aitortzeko, eta bertan izan da zehazki Bingen Zupiria, Jaurlaritzako bozeramailea, eta hedabidei eskainitako adierazpenetan azaldu duenez, azken egunetako urratsak badute garrantzia, ezta, baina Madrilgo gobernuari hizkuntza gutxituak babesteko konpromisua ere eskatu dio. Ez dakit adierazpen horien inguruan zer duzu esaterik? Egia esan, gaur goizean zehar, gure ekitaldiaren bueltan ibili naiz, eta ez dute arreta handiz jarraitzeko aukerarik izan, ezta?
Bai, bat nator. Egia da, esango nuke, balio demokratikoetan sinisten duen guztien egitekoa dela, nolabait hizkuntz berdintasunaren alde egitea, hor sartzen da gutxitutako hizkuntzekin, haien aldeko politikak egitea, hori, parametro demokratiko horietan kokatuko nuke. Baina, ziurrenik Euskararen normalizazioan eta biziberritzean aurrera egiteko gunerik importanteena Euskal Herrian bertan dugu, ezta? Badakigu, 3 eremu administratibo politikotan banatuta dagoela, horietako bakoitzan alde horretatik ere, errealitate bat sortu zaigu, gainera urten ondorioz indartzen eta berregiten doana, baina tokian toki, daude ziurazki palankarik egokienak Euskararen normalizazioan eta biziberritzen aurrera egiteko. Baina horrek ez du esan nahi, beste batzuei ere eskatu behar ez diegunik. Eta Europan jarraiki, Euskara, Katalana eta Galiziera Europako Batasunean ofizialtzeko eskabideren gaineko erabakia atzeratu zen. Eta erabaki hori argudio eta oztopo politikoen oinarrituta dagoela azteratu zen duten kontselutik. Bai, horre, Bruselan bertan izan ginen, pasaden astean, Galizieraren eta Katalanaren ordezkariekin, hain zuzen ere, berresteko, ze garrantzia leukakeen Europan ofizial egiteak gure hizkuntzak, baina era berean hori bide bat izatea gutxitutako hizkuntza guztiek ere berdintasun estatuse horretan urratsa egin dezaten, ezta? Atzeratu eginda erabakia, eman diren hori da, ez? Guretzako horregatik egiten genuen irakurketa hori, eman diren arrazoiak izan dira teknikoak, arazo teknikoak, dirua, baina gure irakurketa da arazo hoiek guztiak, hoien kudeak eta beti dela politikoa, ezta? Erabakitzea nun eta zertan jarriko diren baliabideak sortzen diren zailtasunei zer konponbide bilatu hori beti egiten da lehentasun politikoen arabera. Horregatik esaten genuen hor erabaki politikoak daudela. Gainera, Espainiako gobernuak esan du katalana lehenetziko duela Europar Batasunean. Hori ala plazaratu zen, baina gero guri Euskal Alderdietatik esan zaigunaren arabera zuzenketa bat egin du Álvarez Espainiako atzerri ministroak eta ez eizuen zehazki hori esan edo ez eizuen zehazki hori esan nahi izan. Ez dakigu emango diogu konfiantza boto txiki bat, baina bai argi daukagu lehentasunak ezartzearen hori nolabait hizkuntz berdintasunaren kontra zuzenean talka egiten duen hizkuntzen auzia begiratzeko eta bideratzeko modu bat dela, ezta? Hain justu, begirada supremazista bat ezartzen du, hiztun kopurua, presio politikoaren indarra, ez da egiaz, sinestea hizkuntza berdintasunean eta hizkuntza gutxituek behar duten estatus horretan eta hizkuntza gutxituetako hiztunok behar dugun berdintasun horretan begia jartzea. Alde horretatik, arduragarria egin zitzaigun, naiz eta gero atzera pauso hori egon, eta egia da, eta hemen aurrerapen txiki bat, ari garela, bai Galiziarrekin eta bai Katalanekin adierazpen bat adostu nahian, hain zuzen ere, gure ikuspegitik ez dela zilegi hierarkizatze hori ezartzea, ezta?
Europako bidea atzeratu da, hala ere, Madrilgo Kongresuan euskaraz egin daiteke, lehen aipatu dugu hasieran, ezta? Gaurko eta biharko saioetan ikusiko dugula zenbateko presentzia duen euskarak, eta, presentzia zarago ere, mezuak lerazteko momentuan noiz ebiltzen duten euskara eta noiz gaztelera. Hori ikuskizun daukagu, autu bat da, zein hizkuntza erabili egoera bakoitzean beti da autu bat, hizkuntza gutxituetan ari garen ontzako behintzat, ezta? Eta alde horretatik, egia da, Espainiako Kongresuan euskara erabili ahal izango zela, plazaratu zenean, kontseilutik egin genuen irakurketa izan zen, aitortzea, balio bat, baina, eremu simboliko horretan kokatzea eta esatea bestelako arazo batzuk, eta oldarraldi judiziala geneukan esate baterako buruan, determinanteagoak zirela, gure eguneroko bizitzarako. Baina, egia da baita, hizkuntza gutxiagotuen, eta hiztun gutxiagotuen arazoetako bat beti izaten dela, zuzen ere horixe, gutxiagotuak izatea. Eta horrek sortzen dituen konplexua, gure hizkuntzarekin berarekin sortzen dizkigun harreman gatazkatsua, gure buruarekin inkluso, ezta? Gutxiagotze horretatik abiatzen garelako, eta horregatik prestigiatzea den guztia eta eredu ematea den guztia oso garrantzitsua izaten da. Orduan, Euskal Alderdietako ordezkariei deia kontutan izan dezatela, baina ez bakarrik Espainiako Kongresuan, kontutan izan dezatela Eusko Legebiltzarrean, kontutan izan dezatela Nafarroako parlamentuan, eta kontutan izan dezatela iparraldeko herri elkargoan. Gero herritarrei eskatzeko norberak ere zer bide egin behar dituen. Azken batean, Madrilgo Kongresukoa bada urratz bat, baina gogoratu beharra dago, Euskal Herriko herritarrek sarritan ez dutela euskaraz egiteko eskubide hori. Hori da. Gero paradoxak gertatzen dira, edo Europako ofizialtasunarena, mahai gainean izan dugun guztietan hori ere azpimarratu dugu, ezta? Nolako paradoxak sortzen diren, esate baterako, Espainiako Kongresuan euskaraz hitz egin ahal izatea eta Donapaleuko herritar batek edo tuterakoak edo askotan hementxe Bilbon bertan gertadakiguke eta baita eta ez dezagun ahaztu, udalerri euskaldun askotan, euskaldunak direnak soziolinguistikoki, horietan ere zailtasuna gertatzen direla gure eguneroko bizitza eta erakundekin eta administrazioarekin ditugan aurremanak euskaraz aurrera eramateko. Baina gune batzuetan are-eta kezkagarriagoa da. Abiaburuan aipatzen nuen, Euskal Herriko zati handi batean euskara oraindik ez dela ofiziala, eta horrek zezama eransten dizkigun euskaraz ardazten garen jendeoi gure eguneroko bizimoduan. Gainera lehen aipatu dugu hori, oldarraldi judiziala ez da, baina Konstituzio Auzitegiak udal legearen aurkako ebazpen publikoaren kontra ere mobilizazioa egingo duzue. Pixka bat azaroaren lauko logika horretan, nolabait, oldarraldi judizial horren baitan hainbat sententzia izan dira, eta azkena eta oso fuerte etorri zena, eta nolabait ekarri zuena baita ere beste koska kualitatibo bat igotzea, horixe izan zen, ezta? Konstituzionalak, Espainiako Konstituzio Auzitegia gaina gehiengo progresistarekin, ez dezagun ahaztu, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako autonomi erkidegoko udallegearen 6 artikulua partzialki baliogabetu zuela. Eta baliogabetu zuen nolabait zenbait udali euskara hutsez funtzionatzeko bermea ematen zien artikulua. Orduan, hori garrantzitsua da, udalegea bera oso kontsentsu handiz, legebiltzarrean oso gehiengo handiz onartu zelako, eta inkesta soziolinguistikoak eta soziometroak
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan etengabe esaten digutelako herritarren gehiengoak egoki ikusten dituela euskararen aldeko politika publikoak. Euskararen normalizazioan aurrera egitea eta horretarako administrazio publikoko lanpostuetan euskara eskakizunak egotea, oso mailakatuak direnak, oso progresiboki aplikatu direnak, baina nolabait herritarren eskubideen bermean aurrera egiteko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko ezinbesteko direnak. Eta begi honez ikusten dituela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleen gehiengo handi batek. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea onartzeke dago, Jaurlaritzak konpromisua hartu du, agintaldia bukatu aurretik onartuko duela, eta hezkuntzak euskara eduki beharko lukela erdigunean eskatzeko sinadura bilketa abiatu zenuten kontseilutik hainbat eragileekin batera. Ez dakit nola doan? Oraingoz datu politak, datu onak dauzkago, urriaren 15 arte zabalik dago, bai online, euskaragehiago.eus, uste dut dela zera, elbidea sinatu ahal izatekoa, eta bai fizikoki hainbat ikastetxe hezkuntza eremuarekin lotutako gune, eta alakoetan jasotzen ari garena. Pixka bat, orain arte aipatu ditudan, filosofiarekin eta balioekin lotuta ari gara egiten sinadura bilketa hori, ezta? Hezkuntza legea eztabaidan dago, Eusko Legebiltzarrean, orain sartuko da gainera eztabaidaren azken fase eta erabaki garrian, eta, kontseilutik legearen, arretaz segitu dugu, legeak orain arte egin duen ibilbidea, eta orain eztabaidan dagoen proiektua aurkeztu zutenean, gauza batzuk aitortu genuen ondo ikusten genituela, esate baterako irtera perfilak jartzea ikasleei, hau da, pentsatzea derrigorrezko hezkuntza bukatzen dutenean ikasle guztiek bai euskaraz eta bai gazteleraz B2 maila bat izan behar dutela, hau da bizkuntzetan askitasun batez jarduteko gaitasuna, hori gure ustez importantea da, ikastetxeek hizkuntza proiektuak egitea ere oso importantea da, baina pixka bat ikusten genuen lauso, helburua jartzen da, baina zehaztasun gutxi ikusten dugu helburu hori bete dadin. Eta pixka bat zehaztasun hori gerta dadin, uste dugu nolabait arautu edo zehaztu behar direla elementu batzuk, ez? Eta guk ere proposamena laburbiltzeko, guk proposatzen dugu euskarazko eredu orokortu inklusiboa, hau da, euskara ardatze duena, ikusi dugulako gaur egun arteko ibilbidean euskalduntzen duena de eredua dela, hau da, euskara ardatz duen ikasteredua, eta horrek ere badituela gainera momentu honetan, ez, hainbat zailtasun, uste dugu hortik abiatu behar dela, eta era berean beste gauza bat oso kontutan eukita. Euskara gehiago horretan, gutxiago duenari eman behar zaiola gehiago, ezta? Azken boladan, zorionez, hezkuntzaren inguruan, kontzeptu batzuk indarrez jarri dira mahai gainean, ezta? Zaurgarritasun sozioekonomikoarekin lotutakoak, segregazioarekin lotutakoak, ezta? Nolabait, proposatzen dutenak neska mutiko guztiek aukera berak eduki behar dituztela beren ibilbide akademikoa parekotasunez egiteko, ezta? Eta eskatuz, inbertsioak, baliabideak gutxien daukaten horientzako. Uste dugu zaurgarritasun soziolinguistikoa ere aintzat hartzea oso importantea dela eta parametro beretan aritu behar dela.
eta gainera azken gauzatxo bat, askotan zaurgarritasun sozioekonomikoa eta soziolinguistikoa gune askotan batera doaz, ez? Eta horietan, bai. Aipatu duzu Idurren, ez dela, azkenean ez da gauza berdina gaitasuna, euskararen gaitasuna, edo maila hori aitortzea, ezta? Orduan, B2 maila aitortu dezakete, baina agian B2 euskaraz egiteko gaitasun hori ez dute ikasketak bukatu ostean, eta hori zehaztea falta da. Bai, hori da, zera ez, legean, eskaz edo ikusten dugun gauzetako bat, ezta? Barne ebaluazio mekanismoak aipatzen dira, baina uste dugu kanpo ebaluazio mekanismoak ere importanteak direla. Eta ez inor zigortzeko. Ez ikaslerik eta ez ikastetxerik, baizik eta lehen esaten nuen moduan, ezta? Zaurgarritasunak eta arazoak non dauden ikusteko eta hoiei irtenbideak emateko. Eta inori iruzurrik ez egiteko. Hau da, autonomia erkidegoko hezkuntza sisteman sartzen diren neska mutiko guztiei bermatzeko beren ibilbide, derrigorrezko ibilbidearen bukaeran, ofizialak diren bi hizkuntzetan aski gaitasun izango dutela komunikatzeko eta jarduteko. Lehen aipatu dugu, hori, sinadura bilketa abiatu duzuela, urriaren 15 arte abian egongo da sinadura bilketa hori, eta hezkuntzak euskara gehiago behar duela aldarrikatzeko egingo duzue, baina aldi berean, ikas komunitatea aktibatu, eta jendartean euskararen aldeko iritzia eta jarrera edatzeko, ezta? Bai, gure ustez uztartuta dago, ez? Ziur eski gainera, hori, eskolari gauza askorekin gertatzen zaio, ez? Eta gainera, hezkuntza komunitateko kideak, langileak, bai irakasleak, baina baita ere bestelako langileek ere, azken boladan behin da berriro aipatzen duten nekea da, ez? Ze ardura jartzen den haien gainean, ezta? Jartzen da, ez dakit, ibilbide akademiko edo ez, jakitate zehatzez gaineko portaera eziketa orokorra esan dezakeguna haiengan uzten da, ziuraski komunitate osoaren ardura denean, ez? Eta nik uste dut euskararekin eta hizkuntzen auziarekin eta ere, nahi ez dela ere, batzutan sartzen garela zera horretan, ez? Eta euskalduntzearen ardura eskola komunitatearen gain uzten dugula erabat, ezta? Ez fede txarrez, eta gainera, aitortu behar da, gainera, aldi berean, eskola eta hezkuntza izan direla autonomi erkidegoan oso trakzio indar importantea, soziolinguistikoki ezagutzan egin den aurrerapenerako, baina ezin dugu zamatu. Eta ez da bakarrik eskolaren ardura, ez da bakarrik hezkuntzaren ardura. Eta beste arloetan bezala, komunitateak orokorrean. Kokatu behar du gai hau, bultzatu behar du gai hau, eta proposatu behar ditu korapilo horiek askatzeko bideak, euskararen normalizazioan aurrera egiteko bideak. Azken horrekin bukatu behar dugu gaurko elkarrizketa, eskerrik asko Idurre Ezkizabel, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia, guren izetagatik. Eskerrik asko zuei, benetan.